2012 urtetik ona, salmenten lorpen itzelak izan bai, baina gestio ezin txarrago baten gidaritzan izan duen zuzendaritza baten erruz, itxieraren aurrean aurkitzen gara. Seiko zuzendaritza taldea da egoera honen erruduna. Langileok, seik etorkizuna izan dezan, eta bere aktibori garrantzitsuena garen langileak. Langile izaten jarraitu ezagun, guztia emateko prest gaude. Eta hemendik, ardura dituen orori dei egiten diogu egoera honi buelta eman diezaion. Zentzu honetan, Eusko Jaurlaritzak jokatu ez duen papera azpimarratu nahi dugu. Ez instituzio bezala, ez da ezio du gixara ere. Eusko Jaurlaritzari egoera zail hau itautzeko bitartekoak ezarri eta arduraz jokatu dezan exigitzen diogu. Bertoko proiektuari eta bertan deuseztuko diren lanpostu hori irtera eta etorkizun duin bat bermatzeko. Gure lanaren bidegarritasunean sinesten dugu, eta orain arte bezala hori defendatzen jarraituko dugu. Horren beste denboran, herri honi loturiko enpresa batek bizi behar duela uste dugulako guk, seiko langileok, borrokan jarraituko dugu. Eskerrik asko.